hauek dira martiriaren postalak, ertzetik bidalitako postalak, Donosti ertzetik, amitzaren ertzetik, non baiten ertzetik, tiktak, jo. Donostia bakarra mundua. San Sebastián eziz Josia. Jo gara apuntatu berri. Buen pastor ez da hartzai ona. Loreak mendian edo euskal sukaldaritza berria. Aparkale kupila otakabe ez da o. Ikatz kalean Airbnb-n apartamentuak alokatzeko aukeran. Irutxuloko gaztelupeko Jose Mari Zarata Gaztelupeko Zara Home. Zu Zara Jainina ez da zan. Locutorio Habana. Donde compro mi yuca y mi mani. Many money, mani. Sortzietan bulean mani. Realaren atea. Vigilatzea komeni. Bataplaneko atea. Beti egonda oso zaindua. Baloiaren balioa. Gora eta gora, bera bera. Marco incomparablea. Rokoko eta memorablea. Turista galdu bat avenidan. Por que a malita good payela with sangria. Pincho pote, pincho pote. Unge chacurata. Tabakalera. Hauptzaindegi bat egun euritxuetarako. Paco Bueno. Bueno, boxeo eskularuekin gambak txuritzen. Metro Donosti aldea. Urreko geltokia, Indautxu. Esan zein ondartzaten bainatzen zaren. Eta erranen dautzut nortzaren. Sade zinez. Sadiko eta masokistan zaren. Principen Andia Guillermo del Toro eta Errementari. Donostiako jaz zaldia. Ja, baina lasarteko ipodra. Ramon Saizar Bitoria ikusi dut. Zapata bikoloreekin kinoa erosten. Gaztelu biden emakumeak azkenean. Txantxillok eskatzen zuena. Por favor, una peseta. Con tenedore marroia. Iluna baita, sasoia. Inditex. Ze Inditex, jo? Bukowski eta Tabalaba. Que bien me lo estoy pasando bailando este ska. Donostiako idudamatxo. Errenteria, den da ira. Sufesta. De la pirotecnia cabaña. Realaren atea. Sadiko da masokisten zat. Bataplaniko atea. Gure txakurra data. Inditex. Hauzaindegi bat egun euritxura. Pintxopote, pintxopote. Ota gabe ez da o. Turista galdu bat, avenidan. Por favor, una vez. Baloiaren balioa. Bakarra mundua. Metro Donostialdea. De la pirotecnia karraia. Txantxillok eskatzen zuena. Airbnb-n apartamentuak alokatzeko aukera. Ramon Saizar Bitoria ikusi dut. Que bien me lo estoy pasando. Aparkaleku bila. Jose Mare Zaratazte. Saizar Bitoria ikusi dut. Jo gara apuntatu berri. Kontenedore marroia. Baina lasarteko ipodromoa. Ikatzkalean. Boxeo eskularuekin gambak txuritzen. Ramon Saizar Bitoria ikusi dut. Bakarra munduan. Loreak mendian. Donde compro mi yuca y mi maní. Realaren atea. Zeinditek. Gaztelu. Urrengo geltokia Indautxu. Txantxillok eskatzen zuena. Gero nire me lo estoy pasando bailando este chico. Marco incomparablea. Baina lasarteko ipodromoa. Txantxillok eskatzen zuena. Emakumea azkenean. Tabakalera.
de la pirotecnia caballer. Txantxi jok eskatzen zuena? Zuz zara jein nina iztaza. Kontenedore marroian. Rokoko eta memorablea. Donostia ruidu da matxo. Handia Guillermo del Toro eta errementari. Bataplaneko batea. Aurtzaindegi bat egun euritxuetan. Meni moni, mani. Pues hago una beseta. Donostiako ikuda matxo. Jo gara puntatu berri. Zara, hon. Ez da zailo lan. Txantxi jo eskatzen zuena. Gure txakurra batzen. Ramon saiz tamitori ikusi dut. Kare bien, no estoy pasando. Bailando estas cosas. Ukoski eta gabalaba. Beti egon dira oso zainduta. Inditex. Por favor, una beseta. Donostiako ikuda matxo. Meni, moni, mani. Donostiako irudu da matxo. De la pirotecnia kabellar. Loreak mendian. Donde compro miluka y limonin. San Sebastián ez josia. Errenterio del Dorin. San Sebastián ez josia. San Sebastián ez josia. Pajariaren balio. San Sebastián ez josia. San Sebastián ez josia. Oseo eskularu. San Sebastián ez josia. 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 San Sebastián. Gezis Josia. San Sebastián. Gezis Josia. Makarra Montuak. Ezkerri, ezkerri.